Bueno, Bandina Boxekin kanta bat sortzen saiatuko gera. Iriki dugu programa, eta lehenengo inportatu egingo dugu MIDI artxibo bat. Nik aukeratu dut lehendikan finalen sortutako bat, Marinelaren bakardadea, Mikel Marquezena. Orduan, egin dudana da, finalen sortu dudanean, gordetzerakoan, gorde beharrean mus estensioarekin, mid bezala. Orduan, lehenengo gauza, berak egin dizkit hemen akorde batzuk, eta nik ezabatu ingo ditut. Suprimirri emanaz, eta baiezko emanaz. Suprimitzeko, oso ondo. Eta orain, entzun dezagun kanta, hementxe daukagu. Orduan, lehenengo gauza, akordeak jartze izango litzateke. Orduan, lehenengoa, do nagusian gaudenez, do da, bigarrena, F, eta horrela, jongo ginateke entzunaz, jakin inberdegun, nun jarri behar ditugun akordeak. Badago gauza bat importantea, eta adibidez, konpas honetan lau pulsazio baldin badauzka, eta nik adibidez bigarrenean nahi baldin badet jarri akordea, eman berdet, klikatu da berdet eskubikoarekin, settings, eta hemen aukeratu berdet akordean du nahi dudan, lehenengoan, bigarrenean, hirugarrenean edo laugarrenean. Hainbat gauzatxoenentzat importantea da. Eta gero, bi aldiz kanta ipini digunez, ez dugu, akorde guztiak ez ditugu berriro sartuko. Ingo duguna da, betikoa, kopiatu, eta itxatxi, pasteri eman. Orduan bai, akorde guztiak jarriak ditugu. Orain estilo bat behar dugu, eta berak estilora eman ondoren, berak aukeratzen digu, bosa eskatu digu. Eta berak sortuko du, orduan, estilo horrekin. Baina, ikusten dezutenez, estilon, aukerak, izugarriak dira, dauzkagun aukerak. Orduan, batzutan sartzen dugu, alegia, aldatu dugu zerbait eta ez genuen horrela nahi. Orduan, oberena zer da? Oberena da gordetzea, hau da, sabeaz, eta orduan, hau gorde ingo genuke. Eta gero, aldatzea hori madegut, ez batzaigu gustatzen, berriro iriki dezakegu. Orduan, orain guk ja lana bukatu dugu, eta nahi deguna da, hau gorde audio bat bihurtu. Orduan, berak kontrol de grabazion, hemen ikusten ez dute, volumen handiegia ez duela izan behar, kontu zibili behar dugu honekin, eta ematen diogu, renderizatzea deitzen dio berak. Orduan, hemen ematen diogu, eta audio bat bihurtuko digu, hemen txen, kanta bat sortzerakoan, horiek izango lirateke funtziorik garrantzitsuenak, baina nahi izan ezkero, sarrera bat ere ipini dizaiokegu. Hemen dikan. Orduan berak sortu ditu, sarrera bat sortu digu, entzun dezagun. Eta gero, kontutan izan hemen, kantu honek adibidez dauka bajua, pianoa, bateria, gitarra eta melodia guk sartutakoa. Nabalin badegu, xaguaren eskuinikoarekin isildu arazi ditzakegu instrumentu horiek. Bai? Gorriz jartzen direla. Eta, nik uste hori izango litzatekela garrantzitsuena